Sehaska karrikara atera da asteburuan basoa euskeraz pasatzeko eskubidea aldarrikatzeko. 1500 ikasle, guraso eta irakasleak mobilizatu dira hizkuntza eskubideak ahalik eta azkarren bermatuak izan daitezen eskatzeko. Arratsaldeon ikusentzuleok gaurko saioan Sehaskaren mobilizazioa aipatzeaz gain, Biarritzen iragaiten ari den FIPADOK festivala ere hizpide izango dugu. Ongi etorri iparraldearen orenera. Frantziako hainbat hedabideen arabera, gobernuak kolokan emango luke Bordele-Akize abiadura handiko trenbidearen proiektua. Egitasmoaren finantziamenduak luke egitasmoaren etorkizuna zalantzan ematen. Hain zuzen gobernuak erakunde bati eskatutako txosten batek agirian utzi ditu Bordele-Akize eta Bordele-Tolosa trenbide berrien egitasmoaren diruztatzeko zailtasunak. Oztopo horiek eramango lukete Bordele-Akize trenbidearen proiektua baztertu eta gaur egungo trenbide sareak modernizatzea. Hala ere, proiektuaren bertan behera ustea ez da oraindik hitzartua, erabakia botere publikoen esku utziko bailukete. Oroitarazi behar da hasierako kalkuluen arabera 327 kilometroko tren ibilbideak 14 milioi euroko kostua izango lukeela. Estatuak 140 asumituko luke, herriek beste 140 eta Europar Batasunak 120. Aldi berean, Ambizion France Transport ekimenak diruztatzeko arazoi aurre egiteko aterabide bezala, egitasmoaren privatizazioa proposatu du, hots partaidetza publiko pribatu bat. Gaia otsailean iritsiko omen da ministroen kontseilura tren azpiegituren etorkizuna zehaztuko duen legea eztabaidatu aurretik. FIPADOK nazioarteko dokumental festivala martxan da Biarritzen. Amène le monde à Biarritz, on a 150 films qui viennent... 150 film baino gehiago 35 herrialdetakoak eta horten fokusa Espainia eta Portugalen jarrita. Gaien artean, Palestinako hondamenditik azaleratzen den klauna, bizirauten duten eibarrea eragiteko xedez. Gai ekologikoak ere bai, indarkeria matxistaren biktimak eta erasotzaileak direnen arteko topaketak, arrazismoari aurre egiten dioten maitasun istorioak eta bar luze bat. Egungo aztora menen aitzinean itxaropen mezuak, Impact saileko dokumentaletan. Israeldarrak eta palestinarrak bizi diren hiri bateko emakume monologista bat, Coexistence, Monkul lanarekin. Edota begia begitruk, Teherango emakume batek senar bortitza hil eta gero duen zigorrarekin. Elon Musk eta Tesla uzia, edota Julian Assange Wikileaksena. Azken autopaketen sailean ere izanen da. Itzordu garrantzitsua bilakatu baita. Qui avait été très touché de rencontrer, de passer de l'autre côté de l'écran finalement. Iaz egin genuen eta publikoarentzat pantaila pasatzeko modua izan zen protagonistarekin hitz egiteko. Lundi, mardi, mercredi et jeudi, on aura 4 films qui seront suivis d'une conférence. Dokumentalen ostean debatea eginen dute realizadore, aktore eta adituekin. Wikileakseko azkain, Gazaren etorkizuna, Ukrainia eta animalien hazkuntza izanen dituzte hizpide aurten. Musikak ere badu tokia. La musique, bien sûr, beaucoup de musique et beaucoup de danse. Donc là, il y a vraiment moyen de se ressourcer. Musikaria eta balea izeneko dokumentalarekin eman zaio hasiera festivalari. Era guztietako gaiak, dokumental musikalak ere izanen dira, baita euskal ekoizpenak ere. ...2025 inoizko droga bilketarik handiena eginda Pirinio Atlantikoetako auzo eta bideetan. 7 slautonak alamu, 2,1 tona kokaina, 163 kilogramo MDA edota 100 kilogramo heroina konfiskatuak izan dira mugako poliziak aurrera eramandako operazioetan. Orotara, 184 milioi euroko baliokidea drogetan. Atik batez ere kokaina da poliziak gehien atzematen duen droga Ipar Euskal Herriko kontroletan. Mais la cocaïne est dorénavant toujours présente dans nos dossiers. Baionako polizia judizialaren buruak azaldu duenez, azken urteetan marka guztiak hautsi dira Hego Amerikako kokain produkzioa dela eta. Uste dute merkatu hori garatzeko Frantzia helmuga bat bilakatu dela. Les cartels sud-américains ont certainement ciblé notamment l'Europe et en particulier la France comme un marché à développer.
Batez ere errepide bidez Marrokotik eta Espainiatik dator droga Europa iparralderantz joateko. Halaber drogaren prezioaz ere hitz egin du polizia judizialeko arduradunak. Duela urte batzuk, gramo batek 80 euro inguru balio bazituen, gaur egun 30 euro ingurutan eros daitekeela dio. Droga eskuragarriagoa bihurtzen duen fenomenoa dela dio, batez ere gazteentzat. On recalculer les moyennes nationales, mais on peut être autour de 30 euros et c'est particulièrement inquiétant. Magiel Gajigoz, Baionako prokuradoraren hitzetan, orain arte ikusi ez dituzten fenomenoak agertzen dira lurraldean narkotrafikoaren sarei dagokienez. Horiei aurre egiteko eta sare horiek iparraldean ez instalatzeko mobilizatuak direla nabarmendu du. On a engagé de gros moyens sur des opérations pour démanteler en fait ces réseaux et surtout ne pas les laisser prospérer et s'installer durablement sur notre territoire. Narkotrafikoaren kontrako borrokaren zifrak eskaintzeaz gain, operazio mediatikoa ere burutu dute Baionan, non drogaz gain, fusil bat ere atxeman dute. Beste behin Seaska Baionako karriketara atera da asteburuan basoko azterketa euskeraz pasatzeko eskubidea eskatzeko. 1500 pertsona inguruk bat egin dute federazioaren aldarrikapenarekin. Hots, hitzetatik ekintzetara pasatzea eskatu diote Frantziako hezkuntza ministerioari. Parisetik ginden begia da gogoeta bat nahi luketela abiatu, jakiteko hemendik 2 urtera posible litzateken basoa euskaraz pasatzea, bederen zati bat, hori guretako urgunegira. Guk nahi dugu berehala, aspaldi egin behar zen aldaketa eta gauzak ez dira mugitzen. Egeran jazko apirilean izan zen tonu aldaketa Parisen eta gero errektorezan, eta guk hori ongi hartu genuen tonu aldaketa. Baina guk garai hartan ere manifein genuen irakasle postuentzat, eta guk egan genuen hitzak untsa da, baina gero ekintzak behar ditugu, eta pasatu dira 9 hilabete, eta egoera ez taldatzen. Seaskako guraso irakasle eta ikasleak karrikara atera dira, basoko azterketa euskeraz egitea bermatzeko garaia heldu dela aldarrikatzeko. Gure ikasleek ekainuntan dute azterketa, abisatu ginituen, aurten ez ginuela utziko pasatzen, bada 6 urte dena frantsesez egiten dela, beraz aski, aurten euskaraz egin behar da leheneko matematikako azterketa, eta ahozko handia duela 2 urte posible izan zena, aurten ere posible izan dadin galde egiten dugu. Seaskako ikasleek salatu dute azterketa frantsesez pasatzea zailtasun bat suposatzen duela haientzat. Logikoa da ikasi dugu dena euskaraz, nozio guztiak denak badazkiko euskaraz, eta baso egunean heltzen gira, eta behar dugu gure buruan itzulpen lan bat egin galdegina den ariketaz gain, eta hori ez gira guartzen terminalera heldu arte, inoz zein zaila den, baina hori gira guartzen terminalera bainiz, adibidez lan aixe gehiago suposatzen dora horrek. Basoa aski presionagarria da gero ikaskete bira, eta guri zailtasun bat gehitzen digute, beraz bai injustizia bezala hartzen dugu, eta atake pertsonala ere bai, zenta guk ere eskubidea dugu existitzeko, eta gure azterketak lasai pasatzeko. Seaskako ordezkariek euskarazko hezkuntza ziurtatzeko baliabideak eskatu dituzte. Hizkuntza eskubideak bermatuak izan arte mobilizatzen segituko duela nabarmendu du Seaskak. Segituko dute beste mugimenduek eta tartean izanen da biztan dena herriko hauteskundeak, herri urratsa ere hori izanen dugu bidean, ekainerako bidean. Beraz, egun lehen etapa bada, espero dezagun azkena izatea, entzunak izatea eta atera bideak elgarrekin atxemaitea. Aintzin mobilizatu ziren bezala, gu mobilizatzen gira, eta espero dugu noizbet belaunaldi batek ez dola beharriko kanen eta lortuko dela. Beharko ez zira gu izanen, baina berdin garaipenaz gozatuko dugu beste batzuk balin bat dira. Beraz horatu zuen afitxa